Egun on guztioi eta egun on Mireia Elkoroiribe, Durangoko alkatea. Zure bulegora etorri gara gaur, azken asteetako, hiletako, tokiko kontuak azaltzeko. Hainbat gai daude mahai gainean, baina, denek edo denak daukate aukera eta, denak tratatzeko denbora izango dugula uste dugu. Hasteko, egun on, Mireia. Egun on, egun on Idoia eta egun on guztioi, bai. Hasiko gara, Bizipark, zerbitzuko prezio publikoen onarpena, Durangoko udalak ospaturiko azkenengo ohiko bilkuran, eta proiektuaren pausoak azaltzea ere eskatuko nizuke. A ber, konta iguzu labur-labur. Biziparkaren proiektua aurrera doa, ez da, eta aste honetan bertan eduki dugu aurrera pauso garrantzitsu bat. Aspaldian hasi ginen lanean, Bizkaiko Foru Aldundiarekin batera, hitzarmena sinatu gendun, eta, euren laguntzarekin, 60.000 euroko inbertsioa, diru laguntza izan dugu, eta horrekin, Biziparka jarriko dugu Durangon, 24 plaza izango dituena. Eta, orain arte egin izan duguna izan da erreglamentua, ez, nola funtzionatuko duen Bizipark hori. Hori ja, urtarrilean, 24an, argitaratu zan, boletinean, eta orain aste honetan onartu duguna izan da prezio publikoa. Hori izan da nolabait falta zitzaigun, pauso administratiboa, ez da? Prezio publiko horiek, beste herri batzuetan jarri diren bardinak dira, hileroko prezioak izaten dira, orduan, hile baterako 4 eurokoa, 3 hilabeterako 10, 6 hilabeterako 20 euro eta urte osorako 40 euroko prezioa izango du. Eta gure asmoa da ia apirila inguruan edukiko dugu martxan Biziparka eta jendeak, erabiltzea, ez? Azkenean gure helburua da, Durangon ahalik eta gutxien mugitzea jentea kotxez, eta horretarako, beste erraztasun batzuk eman behar dira, ez? Oinezean doiezenak oso ondo, baina horretaz aparte, bizikletan ere mugitzen da jentea, eta honek ematen dauena da aparkaleku segurua eta estalia. Beste kontu bat gainera, udalbatzan, tratatu dana, 0 eta 6 urteko umeentzat, estalitako toki publikoen eskaera, ez? Egin diote Durangoko udalari, eta, udalaren azalpena eta, jarrera ona izan da, aho batez onarturiko mozio bat edo eskaera bat izan da, ez da? Bai, bai, Durangoko hainbat familia elkartu dira, nolabait, euren proposamena edo eskaera, helarazteko, ez da? Eta aste honetako plenoan, onartu egin genuen, eztabaidatu egin genuen, beraiek etorri ziren azaltzera, 0-6, bitartean, ez, dagozan ume horiek, nahi dutela edukitzea espazio bat, ez, estalia, segurua, ume horiek egon ahal izateko. Eta egia esan harrera ona izan du eskaerak, guk oso argi daukagu, beharrezkoa dala, ez, horrelako espazioak eskaintzea, eta eskaintzen dira, urte askotan ja eskaintzen da, 2007tik hona, landako gunean erabiltzen dugu momentuz, espazio hori, ez, eskaintzeko. Eta egia da, landako guneko bigarren moduloa da eskaintzen duguna, eta horrek, badekoz bere limitazioak ere, ez, denbora aldetik batez be, denbora edo disponibilitate aldetik, ez da, ze hor, claro, beraiek eskatzen dute urriko batetik, maiatzera arte, claro, eta guk hor dekoguz hainbat ekitaldi oso garrantzitsu, ez? Dekoguz alde batetik San Faustoko jaiak, dekogu be bai Durangoko azoka, dekogu 40 minutu rock. Orduan, claro, ekitaldi horiek egoten direnean moztu egiten da zerbitzu hori. Orduan, bueltaka gabiltza berria nola egin dezakegun, eskaintza zabalago bat, eduki ahal izateko, eta uste dut, onena dala, honetan danok gagozala ados, ez, zuk esan duzun moduan, aho batez onartu zan mozioa, eta familiekin harremanetan gauz, eta ziur nau gutxinaka, joango garela eskaintza hori hobetzen. Hainbat aukera aztertzen ari gara, lehenengoz eta behin hirugarren modulora pasatzea, horrek, aukera gehiago ematen dauzelako landako gunea, bat eta bi elkarrekin erabiltzeko, eta hor, saiatzea ahalik eta gutxien mugitzea, ez, espazio hori. Eta gero beste aukera. Aukera batzuk be badagoz ikastetxeekin be bai harremanetan jarrita, eta bueno, ba, horretan gabiltza. Gero horretaz aparte, ba, beno, ba, gure legealdi honetako konpromisoen artean badago baita, ba, umeen jolasguneak, ez, ba, hobetzea alde horretatik, ba, San Ignazioko jolasgunea estali egingo dugu. Hor badakizu proiektu bat bazegoela jolasgune hori estaltzeko, baina iruditzen zitzaigun apur bat justu gelditzen zala, eta hori egokitzen aritu gara, proiektu hori egokitzen, eta aurten ja garatu egingo dugu San Ignazion, ba, estalki hori prest egoteko. Horretaz gain, ba, beste hainbat jolasgune ere hobetzen ari gara. San Fauston, Faustegoienan, Zuatzolan, San Ignazion bertan, Landako eskolan, eta hainbat tokitan dekoguzan, umeentzako jolasgune horiek, ba, lurzoruak ja behar zuten aldaketa bat, eta horrek aldatzen ari gara, eta baita Tabiran, ba, zeo zer, bai, asko eskatu izan dana, ez da, eta da, bueno, ba, ur jokoak, ez da, horrek, udarako izan nahi dugu prest, 140.000 euroko, inbertsioa suposatzen dute, eta horretan gabiltza orain lizitazioarekin, ba, udarako gustatuko litzaigukeelako ja horrek, prest egotea. Beraz, bueno, ba, gabiltza lanean umeentzako, ba, benetan aukera onak eskaintzeko. Eta orain, jarduera fisikoarekin erlazionatutako bi zerbitzu edo bi programari buruz hitz egingo dugu. Batetik, Mobi Durango zerbitzuaren balorazioa egin duzue, balorazio positiboa. Balorazio oso positiboa egiten dugu. Ezagutzen ez dutenentzat, da jarduera fisikoaren orientazio zerbitzu bat. Batez ere, ba, jarduera fisiko gutxi egiten duten pertsonentzat edo, bueno, ba, arazotxoren bat edo izan dutenentzat, ezta? Helburua da, bueno, ba, jarduera fisiko hori bultzatzea modu seguru batean eta, bueno, ba, profesionalen indikazioekin. 2024an 1700 baino hitzordu gehiago izan genituen, 136 erabiltzaile jarraian, eta honena nik uste dut da, bueno, ba, hori, indikazioak dagozala, ez, profesional batenak, eta horrek zer ekartzen dau? Ba, emaitza oso onak. Batez be adibidez, adinekoentzako hainbat, ekimen zehatz eskaintzen ari gara, adibidez, ba, erorketak eta prebenitzeko tailerrak eta ikastaroak, ibilbideak be bai 4 eta 6 kilometro artekoak, astean behin, baita bizikletekin, ba, mugikortasuna eta, ba, bueno, ba, arintzeko eta bermatzeko, hainbat eta hainbat jarduera dekoguz. Eta Onena esaten eban bezala ez da emaitzak ikustea. Ze ikusten ari gara 75%ak indarra hobetu egiten dauela eta 32ak mugikortasuna hobetzen dutela. Eta orduan, jo, ba, benetan nik beti esaten dut, ez? Jarduera fisikoan eta kirolean inbertitzea, ba, osasunean inbertitzea dala, eta horretan gabiltza, ez? Eta justo horrekin lotuta, bigarren, zuk aipatzen zendun bigarren proiektua, ez? Edonola proiektua, proiektu hau datorren astean, bueno, ba, ja, zehaztasun handiagoz, iragarriko dugu, baina da proiektu bat garatzen ari garena Biocrucesekin, Biocruces Bizkaiarekin, U P V-rekin ere, eta osasunarekin lotuta. Kasu honetan, ba, linfoma minbizia daukaten, pertsonekin, ba, eurek, dabizenean euren tratamentuan, ez, kimioterapia tratamentuan, nola, jarduera fisikoak onurak ekar ditzaken. Eta Durangoko udalak ez gendun izan inolako zalantzarik proiektu honetan parte hartu nahi gendula, ze esandakoa, ba, azkenean jarduera fisikoa eta osasuna guretzat estrategikoak dira guztiz, así que horretan gabiltza. Seguimos adelante en esta entrevista. Hay muchos temas sobre la mesa. Las obras de la Vía Verde, que además está generando gran expectación en Durango, porque se está viendo además que puede ser una zona muy agradable con la ciudadanía. ¿Cuáles son los plazos estimados por la propia administración local? ¿Ha finalizado alguna fase? Bien, a ver, yo creo que es una de las obras, ¿no?, más importantes. Es uno de nuestros proyectos estratégicos para esta legislatura. Yo creo que todos los y las durangarras teníamos ya muchísimas ganas de ver un paso en este sentido, ¿no? Porque son muchos años desde que se soterró ya el tren, desde que ya no pasa ese tren por Durango, ¿no?, a la vista, y ya era hora de por fin tirar esos muros y unir todo Durango, ¿no?, que era el objetivo de ese soterramiento. Ahora mismo estamos llevando a cabo las obras de la primera y de la tercera fase, que corresponden a las obras que se llevan a cabo en Trenbide Kalea y en Untzi Latz. Estas obras tienen un presupuesto de 118.000 euros y van a buen ritmo y tenemos previsto que se finalicen en el mes de febrero, así que ya en breve vamos a poder ver terminadas estas fases. En cualquier caso, la fase más importante es la fase 2, que es la que va desde Hermodo hasta Untzi Latz, digamos. Y esta fase, que es la más compleja, ya tenemos terminado el proyecto, hemos solicitado la autorización correspondiente a URA, porque queremos reutilizar el puente, y eso conlleva que URA nos tenga que autorizar, y prevemos que para antes de verano podamos empezar ya con la licitación, para que después de verano podamos acometer ya esas obras, que suponen una inversión importante de 1.100.000 euros y un plazo de ejecución de aproximadamente 9 meses, así que nuestra previsión es que para el verano del 2026 puedan estar finalizadas y sin duda alguna van a suponer un antes y un después en Durango, porque por fin vamos a poder ver Durango unido otra vez. Y vamos con otro proyecto del que se ha hablado mucho en estas últimas semanas, la Plaza del Mercado. Cuéntanos, ¿hay alguna novedad? Vamos a hacer un repaso de cómo están las cosas. Bien, pues estamos trabajando junto con los y las agentes, ¿no?, que más implicación tienen en la Plaza del Mercado. Creamos un grupo de trabajo, tanto con los actuales concesionarios de los puestos, como con Dendak Bai, Urkiola Landa Garapen, Behargintza, etcétera, para impulsar esa remodelación y esa revitalización, ¿no?, de la Plaza del Mercado, que siempre ha sido nuestro pulmón y nuestro corazón comercial, ¿no?, en Durango, y que es verdad que en los últimos años había perdido totalmente ese punch e incluso ese atractivo, ¿no? Queremos volver a recuperar la Plaza del Mercado, que recupere su atractivo, y para eso lo que hemos acordado en este grupo de trabajo es acometer una obra sencilla, pero al mismo tiempo yo creo que práctica, y es que vamos a eliminar los puestos que hay actualmente en la parte central. Actualmente hay 19 puestos y como todos y todas sabemos, solamente 5 están abiertos. Entonces lo que vamos a hacer es eliminamos esos puestos, vamos a dejar 11 puestos, lo que es en todo el perímetro, en la parte, digamos, de exterior o del contorno, ¿no?, de la plaza del mercado, y vamos a poner algún puesto un poco más novedoso, como alguna cafetería con cristalera hacia el exterior, para que desde la calle Uribarri, ¿no?, cuando la gente esté pasando, vea también el interior de la plaza del mercado, que eso siempre lo hace como más atractivo. Y el hecho de eliminar los puestos centrales lo que nos permite es ganar un espacio, ¿no?, que puede ser multifuncional, donde se puedan organizar diversidad o numerosos actos y, por ejemplo, cursos, talleres de cocina, exposiciones, charlas, numerosas cosas, catas que queremos llevar a cabo para que realmente podamos dinamizar esa plaza del mercado y vuelva a recuperar el atractivo que en su día tuvo. Tenemos un presupuesto previsto de 300.000 euros para este año y nos gustaría acometer las obras en torno al verano para que tenga la menor afección posible para los actuales concesionarios. En eso estamos, la verdad es que estamos con muchísima ilusión. El proyecto, de diseño lo ha desarrollado una empresa además durangarra, TIL Estudios de Interiorismo y tal, y la verdad es que estamos con mucha ilusión y además vemos que también los agentes que están participando están con ilusión y estoy segura de que será un éxito. En estas últimas semanas, además, Mireia, el ayuntamiento ha dado a conocer la instalación de 4 desfibriladores en Durango. Sí, bueno, este era otro de nuestros compromisos de legislatura, ¿no? Convertir Durango en un municipio, pues, digamos, cardiosaludable, o lo que queremos es, como decía antes, para nosotros la salud es estratégico y lo que queremos es impulsar en todo lo que podamos, pues todo lo que sea salud y bienestar, ¿no? Y queremos, en ese sentido, pues que Durango sea un municipio cardioprotegido. Para eso, ¿qué hemos hecho? Bueno, pues hemos instalado, como decías, 4 desfibriladores en el exterior, en sitios, bueno, pues, estratégicamente ubicados por paso de gente, etcétera, ¿no? Tenemos en Ezkurdi, en lo que es en la plaza Ezkurdi, a lo de los soportales, en Madalena Plaza, en la parada del autobús, también en Otamotzena, en San Fausto, al lado del frontón. Bueno, pues son sitios que hemos escogido estratégicamente y además, muy importante, hemos formado a la gente, hemos formado tanto dando esa posibilidad de formarse a asociaciones y clubes como a la ciudadanía en general y también al personal del ayuntamiento. En total, pues más de 70 personas que se han estado formando a lo largo de toda esta semana para tener gente preparada para poder utilizar esos desfibriladores. Además, se trata de tótems, ¿no?, que son muy visibles, pero que además de ser visibles y tener gente formada, bueno, pues cuentan con toda la ayuda necesaria para que en un momento dado cualquier persona lo pudiera utilizar. Siempre es mejor con la formación, pero si no, también es verdad que esos tótems, esos desfibriladores, están conectados con los servicios de emergencias, de manera que ellos mismos te van indicando unas pautas a seguir para que cualquier persona lo pueda utilizar. Así que bueno, nosotros tenemos clarísimo que apostamos por la salud y bueno, pues este es un paso importante también que estaba recogido en nuestro plan de gobierno y bueno, pues seguimos cumpliendo lo comprometido. ¿Qué te parece, Mireia, si hablamos de turismo? De los datos que se desprenden del año 2024, que son datos muy importantes, alrededor de 40.000, por redondear la cifra, pernoctaciones y una ocupación media del 56,36%. Me imagino que gran satisfacción. Sí, la verdad es que sí. Yo creo que, bueno, empezamos a recoger frutos, ¿no? En el ámbito del turismo, es verdad que Durango tiene un potencial increíble desde el punto de vista del turismo por muchos motivos, por la apuesta que se ha hecho siempre desde el ámbito cultural, del patrimonio cultural y arquitectónico. Entonces, bueno, pues yo creo que empezamos a recoger esos frutos, ¿no? Y aparte estamos en un paraje, yo creo que envidiable, en Durangaldea, rodeados de, pues eso, de montañas y de, bueno, pues de un paisaje, yo creo que muy, muy rico, ¿no? Todo eso lo tenemos que aprovechar y, como digo, se empiezan a recoger esos frutos. 39.800 pernoctaciones, casi 40.000, como decías, 20.000 visitas en la oficina de turismo, supone un 2% de incremento con respecto a los datos del 2023, seguimos creciendo, además en una evolución muy positiva. Y también se nota, ¿no?, en otros aspectos, como por ejemplo en las redes sociales, que ya tenemos más de 9.000 seguidores. Hace poco también se ha publicado en Condé Nast Traveler un artículo muy interesante, pues bueno, ensalzando de alguna manera esos atractivos de Durango. Y bueno, nosotros vamos a seguir apostando por el turismo, porque apostar por el turismo es apostar también por nuestro comercio, nuestra hostelería y nuestra economía en general, ¿no? Y yo creo que esa es también una de nuestras apuestas y ahí estaremos. Bueno, ba, gaia aldatuz, turismo kontuak aipatu ditugu, Mireia, eta Landako gunera joango gara. Landako gunean, ba, iragaz gaizteko lanak hasi dira, plaka fotovoltaikoak jarri dira, guztira 576 izango da, eta bueno, ba, zein da, esate baterako, ba, proiektu honen garrantzia, ez da, herrian? Bai, hau da beste gure konpromisoetariko bat, ez da? Argi daukagu, ingurumenaren aldeko eta jasangarritasunaren aldeko apustu horretan, energia berriztagarriak behar doguzala, ez da? Eta hau ere gure gobernu programan jasota geneukan. Oraindik ez gara hasi plaka fotovoltaikoak jartzen, Landako gunean aste honetan hasi dugu lanak, baina plaka fotovoltaiko horiek jarri aurretik, tela asfaltiko bat jarri behar da, hori da lehenengoko lana egin behar dana, horren inbertsioa 80.000 euro ingurukoa da. Aste honetan, esan bezala, aste honetan hasi gara eta 3 hilabeteko epea daukate, eta hori ja eginda dagoenean hasi ahalko gara plaka fotovoltaiko horiek jartzen, guztira 576 plaka izango dira, eta inbertsio potoloa da, 400.000 euro baino gehiagokoa guztira, diruz lagunduta, hori ere esan behar da, Nest funtsekin, IDAEren laguntzekin eta EVE gure hemengo energia entitatearekin, diruz lagunduta dagoz, eta hau ere gure gobernu programan jasota geneukan, garrantzitsua da, esan bezala, energia berriztagarriak bultzatzea. Alde horretatik ere bagabiltza, Durangon badago hor mugimendu bat komunitate energetikoak bultzatu nahian, eta horiekin ere harremanetan ari gara, elkarrekin lanean ari gara, uste dugulako benetan horretara joan behar garela. Y vamos a hablar de la antigua residencia Uribarri, y es que el ayuntamiento ha anunciado la inversión de 265.000 euros para consolidar e impermeabilizar la cubierta, ¿no? Es decir, ¿cuál es el objetivo de este proyecto y cuáles van a ser los próximos pasos que se van a dar? Antes lo mencionaba, ¿no? Esa apuesta por el patrimonio arquitectónico y cultural que tenemos. Sin duda alguna, la antigua residencia Uribarri es una de nuestras joyas en Durango, y es verdad que con el paso de los años, ¿no?, se ha visto deteriorada y lo que no queremos es que se deteriore más. Entonces, lo que vamos a llevar a cabo es esa remodelación de la cubierta y de alguna manera proteger el edificio para evitar un mayor deterioro. 265.000 euros de inversión que vamos a llevar a cabo mientras seguimos trabajando para tener un buen proyecto que garantice que el futuro de ese edificio va a ser el que realmente se merece. Eta orain, eguzkitza industriagunearen, birpartzelazio proiektuarekin, nolabait esan da, Durangoko Udalak aurrera pauso garrantzitsu bat eman dau. Zein da ekimen honen helburu nagusia eta zer aukera sortuko ditu, batez ere herritarrentzat, ez? Bai, lehenengoko aurrera pauso garrantzitsua hegoalde etorbidea irekitzea izan zan, ezta? Guztiz funtsezkoa eguzkitzako lur horiek garatu ahal izateko, 2024ko azaroan ireki gendun hegoalde etorbidea, eta orain, hurrengoko pausoa emoten ari gara, ezta? Birparzelazio horren lizitazioarekin, lizitazioa une honetan irekita dago, otsailaren 10 arte, eta, honek suposatuko dauena da, gutxi gora behera 100.000 metro karratuko espazio hori, nolabait urbanizatzeko behar den tramitazioa, ezta? Zer bilatzen dugu horrekin? Oso argi, gu bilatzen duguna da lurzoru hori industriala izan ahal izatea, nahi duguna da enpresak Durangora erakartzea eta horrekin, ekonomia bultzatzea eta kalitatezko enpleguak sustatzea, hori da gure helburua, eta hori ere, gure gobernu programan jasota zegoen eta horretan, aurrera pausoak ematen ari gara. Elkarlanean ari gara ere, hitz egiten, ez da, Sprirekin, Sprilurrekin, Bizkaiko Foru Aldundiarekin, badakigu honek denbora eramango duela hau garatzea, baina guk nahi duguna da, enpresak hona erakartzea eta kalitatezko enplegua bultzatzea. Mireia, seguimos adelante. El nuevo centro de enseñanzas deportivas Kirolenes se ubicará finalmente en Landako. Se ha dado a conocer esa noticia. ¿Qué supone ese proyecto para Durango y cuáles son los siguientes pasos a seguir hasta que esto sea una realidad? Bueno, pues Kirolene la verdad es que ha estado muchos años dando vueltas. Kirolene a día de hoy, aunque todavía mucha gente no lo sabe, está en Durango, está en la zona de San Ignacio y allí, bueno, pues Kirolene es el centro de enseñanzas superiores en el ámbito del deporte. Yo creo que además es muy importante, sobre todo en estos momentos en los que, como decía antes, ¿no?, vinculamos tanto la actividad física con la salud, y ahí es donde se prepara a los profesionales en este ámbito, ¿no? Entonces, por eso creemos que es muy importante, y lo cierto es que el centro donde está ahora mismo no cumple con los requisitos necesarios. Durante mucho tiempo se ha estado trabajando en la posibilidad de llevar el nuevo Kirolene a Tavira, pero la realidad es que necesitan más espacio del que podían disponer en Tavira, porque este centro va a contar con algunas instalaciones deportivas. Es importante que esté ubicado en un entorno deportivo, y en Durango ya sabéis que tenemos dos, uno es Tavira, pero el principal es el de Landako, y al final, bueno, pues hemos dado con un terreno que cumple perfectamente con las características necesarias para desarrollar ese proyecto, que está en Landako, digamos, entre el anterior gimnasio, el Open Club, y las nuevas viviendas de Arripausueta. Es un terreno que cuenta con unos 3.500 metros cuadrados y que, por tanto, puede dar respuesta perfectamente a las necesidades de ese nuevo futuro Kirolene, que la verdad es que estamos deseando de poder contar con él, porque, como decía, es el centro que prepara a los profesionales y las profesionales del ámbito del deporte que tanta importancia tiene ahora mismo. Eta azken kontu bat aipatuko dugu, Mireia, herriko argiztapen publikoa erabat berritzeko prozesua abiarazi du udalak. Zer esan nahi du proiektu honek eta, bueno, noiz hasiko dira lanaz, zeintzuk dira, pixka bat, iragarpenak, ez? Bueno, hau bai dala, aspalditik eskatu izan den gauza bat, ez da, nik uste dut beti egin izan duguzanean inkestak, ez, herritarrei beti irten izan dala argiztapena hobetu beharra, ez da. Oso lizitazio konplexua izan da, egia esan kostatu egin zaigu ataratzea, baina beno, ja martxan daukagu lizitazioa, eta gure aurreikuspena da 2025eko urte bukaerarako kontratua martxan eduki ahal izatea, eta inbertsioak, 2026 bitartean egitea, 2026 bukaerarako ja hori inbertsio guztiak eginda egon ahal izateko, ez da? Inbertsioak dinodanean zertaz ari naz? Ba, farola horiek, ez, berriztea, farola asko oso aspaldikoak dira, eta guztira, 300 inguru barriak, izango dira, eta beste 2000 inguru, barriztu egingo dira, hau da, margoketa berezia, gero, luzaroan, ez, egoera onean, mantentzeko, eta abar. Horretaz aparte, LED argira aldatuko dira guztiak, bueno, hobekuntza asko eta asko egingo dira, eta horrekin zer, lortu nahi dugu? Alde batetik argiztapen hobea izatea, eta beste alde batetik, efizientzia energetikoan be aurrera egitea, ez da? Guztira 7 milioi euroko inbertsioa suposatzen dau, inbertsio oso potoloa da, eta 10 urteko iraupena izango dau kontratua. Hau be gure konpromisoa izan zan, martxan daukagu, eta ja, urte bukaerarako ja kontratua prest egongo da. Bukatu dugu, Mireia. Hainbat kontu, honetaz, berbetako aukeri izan dugu, zabal-zabal, eta beste barik, hilero-hilero, zurekin, hitz egiteko, eta alkate ordearekin ere bai, eta gaurkotasun handiko kontuak eta interes handikoak, azaltzeko. Bai, ni pentsetan dut errepaso on bat eman dotzagula apur bat azken aldian, Ez dut zenbatu, martxan baina jarritakoak edo bueno, gertatutakoak, eta beti da pozgarria hona etortzea, ez, zuekin hitz egitera eta beno, ba, nolabait durangarrei, ez, zuzendu ahal izatea eta egunean ipintzea apurtxo bat. Hori da, ba, hori da helburu hau, ez da? Horrexegatik egiten da, eta ba, beste barik. Eskerrik asko, Ondo izan. eta egun ona Agur, izan. agur. Bai.